Martin! Martin! Bazkaria oztu egingo da! Utsi egiten ari zaren eta jaitsi mesedez! Banoa, Bea. Orain bukatuko dut. Martin? Martin? Nahiara, joan zaitez etxera. Eskertzei zut eguna botakoa, baina bada garaianik honi bakarrik aurre egiteko. Aste batzuk apenas pasatu dira Martinena gertatu zenetik. Ama zugatik kezkatuta dago. Eta denboralditxo batean zurekin geratzeko eskatu zidan. Zu zaindu behar zaitut. Gau bat, entzun? Honi xili behingoz. Ondo zaudela diozu, baina oraindik ez duzu Martinen bulegoa zapaldu ere egin. Ez zitzaion gustatzen gela horretan inor sartzea, badakizu. Bere liburuak zituen, inspirazioa... Eta dagoeneko ez dago. Bea, zure burua bakarrik engainatzen duzu horrela. Gainditzen ari zarela erakutsi nahi didazu? Goazen gora orduan? Leioak irekiko ditut, gero honek aize pixka behar du. Bizitza oso liburuak idazteari emana. Beraz hemen idazten zituen Martinek bere historio magiko horiek. Eta mahai gaineko hau? Liburu berriren bat idazten ari altzen beha. Ba ez, nik dakidala bintzat. Eta ez zait harritzen. Oraindik ez zineten ezagutu ere egiten. 96an idatzitakoa da. Hitzetik eriora. Bere liburu guztiak irakurri ditut eta hau ez dut sekula ikusi. Zergatik aterako zuen hainbeste denbora pasatu ondaren. Ondo atzaude bea. Agian ez da oso ideia hona izan. Goazen hemendik. Eba atzetik jarraitzen ari zitzaionean, haize bolada batek mahai gaineko liburua 89. orrialdean ireki zuen. Eta Ebak jakin minez, gainbegiratzea erabaki zuen. Hain zegoen murgilduta irakurketan, etzela ohartu ere egin Fermin bulegoan sartu zela.
Ez jarraitu irakurtzen Bea. Zer ari zara oraindik hemen Bea? Zuk ere entzun duzu? Entzun zer? Hemen zegoen oraintxe Naiara. Zer zegoen? Etzen seguren bat izango ezta? Ai, ema sekulako nazka ematen didate, ez nitut ikusi ere egin. Goazen hemendik, ja! Zer, guztia eman behar alduzu hori irakurtzen. Gainditu nahi baduzu, ez zoaz bide honetik baina, tira, zuzeu. Ez da hori ez. Zer da ba? Folio hauetan nire bizitza idatzita dagoela ematen du. Zer diozu? Pertsonaien izenak Naiara. Fermin Martin, Eba Bea, Ainara Naiara. Etza konturatzen, beraien artean antza handia daukate. Ta, hori da dena? Historioan Ebak bere senarraren liburuzar bat aurkitzen du, eta irakurtzen duenak gero berari gertatzen zaiola konturatzen da. Ez zara benetan nahi. Eta bulegoan irakurtzen hasi naizenean momentuan bertan gela horretan gertatzen ari zena irakurtzen ari nintzen hemen. Naiara, Martin hor zegoen eta irakurtzen ez jarraitzeko esan dit. Ba begira, horretan biok bat egiten dugu. Tira, utzi hori eta zoaz lotara. Gaurkoz nahikoa izan duzuta. Ebak bazekien zuzen zebilela, eta bere ahizparen burlek bizikin mintzen zuten. Gauzak zer diren, zigorra ala ez, baina gau hartan Ainarak ez zuen kafesnerik hartuko. Dios! Ni izan naiz Bea, ondo nago. Azaroaren 13 egun berezia izango zen. Manexen deiak Ebaren bizitza erabat aldatu behar zuen. Egunon? Egunon. Nahi alduzu zuk ere. Eskerik asko esne hartuko dut. Bai? Alex, zer moduz? Zer lanetik ditzen didazu? Bai, duela 2 aste joan nintzen ospitalera analiziak egitera, bai. Bai, aztu egin zitzaidan ordiboa eskatzea zure kontsultarako. Bai, Martinena gertatu zenetik, ez dakit daukadan burua. Kafetegian elkartzeko premia zuen Manexek. Ospitaletik ezusteko berria zekartzan. Zertan ari zea hemen? Venga, Naiara, moitu jantzita alde egin beharra daukat. Eta hori? Alexek nirekin hitz egin beharra dauka. Ez zidan telefonoz ez zer kontatu nahi. Naiara, moitu?
Barkatu denbora asko eman dezu itxiten. Puntualtasuna eta zuetzarete oso lagunak izan sekula. Zuku bat eskarri zut. Misker. Bane okazio ikusteko gogoa. Zer moduz? Anai ba, joan zitaidan niri, Martinekin. Badakit. Zuk esango diazu? Bea, hau lagun min bezala esaten dizut, ez mediku bezala. Ze analizengatik da, ezta? Zer gertatzen da? Duela bi asteko frogen emaitzen arabera, haurdun zaude, Bea. Bai, hala da. Hainbeste urteko saiakeren ondoren, lortu zenuten. Martin hil baino pare bat edo 3 bat egun lehenago geratu zinen. Zer gertatzen da? Gauza da, Bea, adin jakin batetik aurrera haurdun geratzeak bere arrisku dituela. Eta Eta ze ales? emaitzen arabera haurdunaldiek topiko baduzu. Zer da hori? Umetokien abiratu beharrean, umea falopiren trompan daukazula. Eta orain ze? Lasaitasuna, badago tratamentua. Farmako batekin saiatu gaitezke. Askotan aurrak aurrera ateratzen dira. Baina gaur bertan hasi behar dugu. Bea, nora zoaz? Etxera. Liburu bat irakurri behar dut. Bea, itxaron! Kafetegian elkartzeko premia zuen Manesek. Ospitaletik ezusteko berriak zekartzan. Eba haurdun zegoen. Non dago, mendik aurrera falta dena. Benetan jakin nahi alduzu, Bea. Ez saiatu. Enazu ikusiko. Hemen altzaude benetan, Martin? Hori zuk erabaki bat duzu. Erotzen nahi nazela uste dut. Sinestezina, Nire ere gauza bera iruditu zitzaidan. 20 urterekin novela txar bat idazten duzu, eta zure bizitzaren narrazio bihurtzen da gero. Urteak pasa ala, idatzitako gertatzen ari zela konturatzen itzen inean, atzera kontua hasi zen niretzat. Idatzitakoa ezin da ezabatu. Eta nire eriotza jazteratzen erabaki burutsua izan. Baina zer nekien nik orduan. Baina ez da txarra izan. Jakin gabe aur bat eman izan. Nire denbora agortu baino lehen historia honi amaiera bat ematen saiatu nintzen. Eta uste dut amaierarik egokiena dela. Pentsatzen nuen zeuk deskubritu nahiko zenukaela. Baina benetan jakin nahi baduzu, bilatu zazu. Baina bilatu nun.